Nos rompimos llorando cuando saltaron la reja. Cuando saltaron la reja, en mi Virgen del Rocío, la guía a la puerta
se asoma a la madre de Dios y lo hace blanca paloma. Cántame, me dijiste que cintura te cantar para hacerme realidad. Ya está bailando, esa cara por grande, son las mujeres, amores míos, son las mujeres de mí. Cántame, llámame, Josenea Energia da Grupo Josenean adarra bat. 2000 batean sortu zen Josenea. Josenea sortu zenean zen karburanteen mundu hortako enpresa bat. Baditugu gasolindegiak Nafarroaren zehar. Eta bere garaian torri zaigun aukera erosteko hemen enpresa bat banatzen zuela hemen Baztanen, Baztan Oil. Eta bertze enpresa jipi bat ere hor Donosteben. Eta azkenean bien testigo hartuz, guk hasi gara ere hemen banatzen inguru honetan Baztanen, Urdazubin eta Maldarrekako gehien bat banatzen dugu. Etxez etxe ibiltzen gara banatzen eta gero aldi beren ere bai lanean aitzen dira mendian kesi makinekin eta egurrateatzen eta holakoetan ere oitan ere ausartzen gara bai. Gaur egun ari gara karburanteko inguru hortan, baina igual etorkizunerako igual bertze energia klasetan ere saiatuko gara, igual peletak eta holako gauzak ere bai. Gehien bat inguruko bezeroa, garraiolariak, landetxeak, baserriak, nekazariak, mendian ibiltzen di jendea egurrateatzen olako enpresan motak eta bar. Alde batetik badugu web orri bat eta gero bertzaldetik ere badugu zenbaki bat, zenbaki hori normala telefono moduz eta WhatsAppez ere bai hartzen ditugu pediduak. Printzipioz lozenga zerbitzu guztietara. Azkenean gure helburua da, hemengo jendeari ematea ahalik eta zerbitzu berena. Guentzako bezero guztiak garrantzia dute, txikiak eta handiak, denak ondi guentzako. Printzipioz, egun bat, bi egunetako, hortan moldatzen gaugi.
اتدبس وتصبر اتكلبش وتربى على خير اوقات والطريق
sarri, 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 inguratu. Irratikoak antziren bititzen zuzean pareiak ba. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 sarri. Hoy, buscados todavía por el gobierno, sobreviven como soldados de fortuna. Los encuentra, quizá pueda contratarlos. El equipo MAP.
Ilargi berriak lagozaren ondoan, bidean doinuak garamatzagu kolkoan. Ilargi berriak lagozaren ondoan. La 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 suara piztu da agotxina. Si me ven, voy camino de Belén. Josenea Energia da Josenea, Grupo Josenea adarra bat. 2000 batean sortu zen Josenea. Josenea sortu zenean zen karburanteen mundu hortako enpresa bat. Baditugu gasolindegiak Nafarroaren zehar. Eta bere garaian torri zaigun aukera erosteko hemen enpresa bat banatzen zuela hemen Baztanen, Baztan Oil. Eta bertze enpresa jipi bat ere hor Donosteben. Eta azkenean bien testigo hartuz, guk hasi gara ere hemen banatzen inguru hontan Baztanen, Urdazubin eta Maldarrekako gehien bat banatzen dugu. Etxez etxe ibiltzen gara banatzen eta gero aldi beren ere bai lanean aitzen dira mendian kesi makinekin eta egurrateatzen eta holakoetan ere oitan ere ausartzen gara bai. Gaur egun ari gara karburanteko inguru hortan, baina igual etorkizunerako igual bertze energia klasetan ere saiatuko gara, igual peletak eta holako gauzak ere bai. Gehien bat inguruko bezeroa, garraiolariak, landetxeak, baserriak, nekazariak, mendian ibiltzen dien jendea egurrateatzen olako enpresa motak eta bar. Alde batetik badugu web horri bat eta gero bertzaldetik ere badugu zenbaki bat, zenbaki hori normala telefono moduz eta WhatsAppez ere bai hartzen ditugu pedidoak.
No, prinsipioz lotzen gara zerbitzu guztietara. Azkenean gure helburua da, bueno, pues hemengo jendeari ematea ahalik eta zerbitzu berena. Osea, guentzako bezero guztiak garrantzia dute, txikiak eta handiak, denak ongi guentzako. Prinsipioz, egun bat, bi egunetako, hortan ja moldatzen gaugi.
1942, un comando compuesto por 4 de los mejores hombres del ejército americano fueron encarcelados por un delito que no habían cometido. No tardaron en fugarse de la prisión en que se encontraban recluidos. Hoy, buscados todavía por el gobierno, sobreviven como soldados de fortuna. Si tiene usted algún problema y se los encuentra, quizá pueda contratarlos. El equipo A. Sagarraren, adarraren puntan, txoria zegoen kantari. Txirurirurin, txiruriruran, nokadituran, nokaditu ate du kantu eder hori. Aldapeko sagarraren, adarraren puntan, puntaren puntan, txoria zegoen kantari. Txirurirurin, txiruriruran, nokaditu ate du kantu eder hori. Txirurirurin, txiruriruran,
cantando.